Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon guztioi ongi etorri bigarren kafera. Zerura begira egingo diogu saioari gaur bizirik balego 59 urte egingo lituzkeelako Felix Iñurrategi Iriarte euskal alpinistak. Alberto Anaia baino urtebete zarragoa nekazaritza alorreko ingenieritza ikasketak zituen eginak eta Murrukixo mendizale elkartearen eskutik egin zituen mendizaletasunaren lehen urratsak. Baina Euskal Herriko sabaiak goiz geratu zitzaizkien motz bi Anaia Aretxabalertarri. 80ko hamarkadan alpinismoaren gailurrean ibili ziren Felix eta Alberto Iñurrategi anaiak. Alpeetan eta Ameriketako estatu batuetan trebatu ostean, Himalaiari eusteko prest ikusi zituzten euren buruak. Eta Pumoriko, 7.161 metroko tontorra izan zen, euren lehen jomuga. Lehen espediziura arrakastatsua izan zela ikusita 8.000koak hartu zituzten begitan. Mendian gora aritza, hauntzakaitzean dabiltza, itxasoaren harimak dakar gainean bitxa. Kantatu nahi dut bizitza, usteltzen ez pazaititza, mundua dantzan jarriko nuke jainkoa banintza. Hamarkada batean 12 igotzea lortu zuten: Makalu, Everest, Kabi, Txooiu, Lotxe, Kantxanjunga, Xixapakma, Broad Peak, Daulagiri, Nanga Parbat, Manaslu eta Gasherbrum 2. Azken honetan amaitu zen Felix Iñurrategiren bidea. Uztailaren 28 zen eta ordu batzuk lehenago Iñurrategitarrak beraiek izan ziren Euskadi Irratiarekin egindako zuzeneko konexio batean tontorra erdietsi zutela baieztatu zutenak. Ikusgarritasun onak ematen zien ikuspegi paregabean nabarmendu zuen Albertok. Suziriak jaurti ziren Aretxabaletan eta Murrukixo menditaldearen egoitzan ongietorrirako prestaketak abiatu zituzten, baina ordu batzuk beranduago arratsaldez jakintzen albistea. Beherako bidean 200 metrotik amildu eta hil egin zen Felix. Amaitu zen poza. Zazute hau Felixekin, ni neu bizia nagola, argatik borbor odola, ia galdu dut kontrola. Berso zalea genuen ura, eta hau da parabola. Iruditzen zait belodromoan, gure artean dagola. Gure artean dagola. Gasherbrum bigarrena Pakistan eta Txina artean dagoen Karakorum mendilerroan dago kokatuta eta bere 8.035 metroekin munduko 13. mendirik garaiena da. Paradoxikoki 8.000koen artean zailtasun tekniko gutxien duenetako bat ere bada. Hala ere, beste euskal mendizale batek ere, Antxon Ibarguren Gipuzkoarrak bertan galdu zuen bizia 1983an honek ere jaitsieran. Garaiko argazkiak begiratuz gero argi geratzen da gauza bat, eliza txiki geratu zen Felix Iñurrategiri azken agurra emateko. Abuztuaren 2an egin zuten hileta elizkizuna eta senide, lagun eta jarraitzaiez gainera, kirol, kultura eta politika arloko hainbat pertsona izan ziren agurrean. Urte hartan bertan, Mikel Urdangarinek non geratzen den denbora, Espilue diskoan jasotako kantua sortu zuen mendizalearen omenez, bere kantutegiko abesti ezagunenetarikoa bilakatu dena. Baitango lurraldetan, non geratzen den denbora, non ez dagoen arnazbideri, non ez goazen inora, non oiukatzen urbiltzen garen, erraldoiaren ondora. Igonazazu nire mendira, zure gailurretik gora. Urdangarinek musika, baina
Jon Maia bertsolariak jarri zizkion hitzak, non geratzen den denbora honi. Eta Felix bertsozalea zenez, bertsolariak ere aipatu beharko ditugu. Gaurko egunez, 2009an zendu zen Jose Lizaso Mendizabal bertsolaria, Azpeitian jaio eta Saraberri baserrian hasi zen Txapel, Zelai eta Iturzaeta bertsolarien auzo berean. Sebastian Lizaso bertsolariaren aita eta Beñat Lizasoren aitona da. 17 urte zituela hasi zen bertso kantari, Landeta auzoan taberna zuen eta haren inguruan sortu zen Azpeitiko bertsolari talde garrantzitsu bat, Agirrek, Lazkanok eta Abarrek osatzen zutena. Lagun izan zituen Uztapide, Basarri, Xalbador, Matxin eta Hernani txikia. Lizaso etzen txapelketen lagun eta jaialdi gutxitan parte hartu zuen bere bizitzan. Nahiago izaten zituen lagun artean mahai baten bueltan improvisatzea eta baita plazako giroan aritzea ere. Plazetan kantatu zuen azkeneko aldia 2006an izan zen Donostiako bertso egunean. Eta hori zeugan berekin gordian, garbi esango dizut gauzak nola dian. Aspaldian bizi naiz bildurrez aidian, txapel beharri genun zure edadian. Badakizu ezerk ematen duen bertso askotarako? Intsumisuen kontuak, gaurko egunez 93an intsumisuen aurkako epaiketa ugarietako bat egin zen Iruñean. Paradoxa egun berean hiltzen Nafarroako hiriburuan Juan Borboikoa, orduko errege Juan Carlosen aita, armadari estuki lotutako figura. Iruñean 10 intsumisu epaitu eta beste bat espetxeratu zuten bitartean, 200 kargo publikok baino gehiagok manifestu antimilitarista bat argitaratu zuten. Manifestuaren edukia aproposada gaur egun ere, honela zioen. Armadek eta militarrek gizateria osoarentzat dituzten ondorio kaltegarriak frogaitzen jarraitzen dugu eta era berean militarismoak aldarrikatzen dituen diskriminazio sexista eta giza eskubideen urraketa salatzen ditugu. Postari zintzo horrek zer dakar karpetan, amodio gutunik etzeko kiretan, militarren ohar bat bitxia benetan, bidali duenari eramaiok bueltan, natural sentitzen dut egiten dudana, eta natural egin sentitzen dudana, intsumiso egin naiz horixe da dana, ahaztu gabe guztioi musu handi bana. Nigarrez ari zara ama maite hori, ba omen nuen beste aukera ugari, nola obedituko dioteroari, ez badizut jadanik obeditzen zuri, natural sentitzen dute. Gizarte borrokak markatutako urteak izan ziren eta mugimenduaren azken helburua armadak desagertaraztea zen. Etzen lortu, bai ordea, nahitaezko soldadutza 2001an amaitzea, Ipar Euskal Herrian ere izan zuen bere erantzuna olatu intsumisoak, 80ko hamarkadaren erdialdetik 1986an derrigorrezko soldadutza amaitu zen arte nabarmendu zen bereziki. Mugimendu intsumisoak gerora garatuko ziren desobedientzia zibileko dinamiketan pausorik utzi zuen, eta bere ibilbideren zati bat kontatzen laguntzen duen kultura ondareangatik ere gogoratzen dugu. Kojon Prieto eta Guajaloteen intsumisoen edo entzun berri dugun Oskorrik eta Jon Sarasuak sortutako intsumisoarena bezalako abestiak kasu. Hainbat abeslari intsumisoen epaiketetara joan ziren, gazteak soldadutza errefusatzera bultzatu zituztela esateko, eta horrela epaiketei oihartzun handiagoa ematera behartuz. Luis Llach kantautore katalana izan zen hoietako bat. Llachek Insumis ere grabatu zuen, koruak egiten zizkieten intsumisoen kolaborazioekin. O miren els teus ulls que cap on vas tu, cap on vas, no t'hi espera ningú, que ets captiu de qui més encara adolescent. Bere belaunaldiko beste artista batzuek ere musika kausaren zerbitzura jarriko zuten. Victor Manuelek El gusto es nuestro zuzeneko diskorako Cruzar los brazos kantua sartu zuen Miguel Riosekin batera. Artista horiek beren sinesgarritasuna erabili zuten erakusteko intsumisoak ez zirela
Gobernuak eta edabideak aditzera eman nahi zituzten mutiko nihilistak eta alferrak militarismoaren aurka kontzientziatutako gazteak zirela baizik. Edo beste adibide bat, Javier Albarezen debuteko 1-2-3-4 abestian, gazteak soldaduskari ihes egitera animatzen zituen. 83an Grita Insumision argitaratu zen, banda ezberdinetako 57 abestiz osatutako kasete bikoitza eta letra libreto antimilitarista batekin batera. Ordurako 9.000 intsumiso baino gehiago zeuden Espainiar estatuan, abesti askok soldadutzak gazteen bizitzan zituen ondorioak adierazten zituzten. Txitxarrikak bahiketa batekin alderatzen zuen egoera, Reincidentesek bahiketa legalan egin zuen bezala. Sociedad Alkoholikak mili mierda liburuan zioen, ez dut urte oso bat galduko. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, paso ligero, yo te lo mando. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, firme, ponte recto, no eres nada muchacho. 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, paso ligero, yo te lo mando. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, No está nada mal que te enseñen a temer, por si el coco viene una vez. Las garras a ofrecer, la sonrisa a proteger y la lágrima a contener. El calor aprieta, el amigo se va y seguimos sin cambiar. Guk ez dugu soldaduska egingo, baina saio eder bat bai. Asteazkena da beraz, musika izango da gaur ere protagonista. Amaterra taldeko kideak datoz zeuren bigarren disko aurkeztara Polaris. Euskadiko Arkitektura Institutura egindako bisita ere kontatuko digute Enekok eta Xabik. Eta Marcos Tedin argentinar euskalduna dator gurera aspaldiko partez. Itzuliaz ere hitz egingo dugu, jantzi, mailota eta kuloteak. Entzuleok, apiriak lehenengoa du gaur, eta asteazkena da, bihartik aurrera, jaiegun batzu datoz, baina gorko ondu behar dugu zuekin. Ongi etorri bigarren kafera! Zuekin entzuleok Julen Goikoetxea horbego zeu, non? Baita zuei ere. Eta zuekin Goiuri ez eizaran diegu, non? Euron politek. Eta hemen dantza ez du honek egin, Inigo Asensio Lurbidean hau zueni, baina hemen genbiltzan itzulia badatorre eta guk gure telebistak ere behar genituen, eta justu basartu dira hemen saio hasi dugun honetan, eta hor genbiltzan Imanorekin telebista ondo jarri, lotu, eta tira, datorren astean Seixasen erasoak edota Jon Izagirreren garaipenak nordaki kontatzen hasteko. Hori izango diotu. Zer? Hori izango diotela, eraso gotzen duena, Seixak. Seixak, bai? Eta hotza egiten badu, hashtag, txamarra hashtag, esan diote. Entzuleok gaur bigarren kafeak 1157 du, goizak 10 eta 4 utzi ditu dagoeneko, apirilak bat du, eta gu 3 gara hurrengo 2 orduetan. Zuekin bat egiteko asmotan ongi etorri guztioi, bigarren kafean zarete, bai, naiz irratian. Zaizue pasatzen egunak igaro direla eta ez dakit, korrikaren aje hori hor dagoela oraindik eta kantua entzuteko beharra do pixka bat. Egia esan bai, ze gainera atzo saioa bukatu genuen eta mugikorra hartu nuen, guk saioa egiterakoan jartzen dugu, modo avion horretan ez, deiak eta ez sartzeko, eta han non iristen zaidan, elkar banatu duela, uste dut el korreo zela, iritzi, artikulo, albiste ezagitzertzen esaten zuena, pertsona batek, kazetari batek eskatzen zuen, gaztelaniak lekua izan behar duela korrikan.
eta behar duela lekua, eta uste zuela, korrikarentzako beharrezkoa zela, lekuko eramaiak ez izatea elebidunak, baizik eta soilik gaztelania dakitenak ere, bai? Eta hori falta zaiola korrikari. Eta etzen txantxetako... Zeinek esan zuen hori? Orain begiratuko dut ez dut gogoan, baina orain begiratuko dizu. Jarri, igo musika. Ez badakizu zein moduan, sartuko naiz ING Directen, hartuko dut pertsona horren iritzia, eta jarriko dut horrea interesen bat pizten didan. Gorra Julen txistea. Kontrako esteroite joan zein. Bai, gizajoa. Bai, aldekur pixkatu. Hemendik etzakean bazpa. Hemendik etzakean bazpa. Ba, maite duten tarteari egin barko diogu lekua, eta Julen Goikotxo Erbegozo zuri dagokizu lehenengoa. Ba, begira naiz bater originala izango, sarreran ere ipatu dugu eta datozen minutuetan ere aletuko dugu apur bat. Astelenean hasiko den itzulia Euskal Herripidetan ziklistarik onentsuenak, guk hemen irratian kontakizunak egiteko aukera, hori beti da. Pozgarria, asko gustatzen zaigun zerbait delako, baina horren aurretik, badaukat, datozen egun hauetan ilusio berezi egiten didan bidaia bat ere, izan ere, igandean, itzulia hasi bezperan, Flandriako turra jokatzen da, Flandria inguruan jokatzen den klasika entzutetsu bat, eta beti bagimintzan, lagun talde bat, noizbait egin behar genuela, inguru hoietara eskapadatxo bat, izan Gabon garaian egiten diren ziklokros proba ezberdinak ikusteko, izan horrelako klasiko bat ikustera joateko, eta azkenean berotu gara, berotu aldiarei gero eutxi egin behar izaten zaio, eta bihar, ostegunez abiatuko gara, Flandriako turra ikustera, Flandriako turraren bueltan bizitzen den guztia bertati bertara ezagutzeko asmoz goaz, irrika bereziarekin goaz, badakigu. Euskal Herritik ere jende desente joaten dela, bezperan zikloturista bat ere egiten delako, eta asko direlako bertan parte hartzen dutenak. Eta hori xe maite dut, datozen egunak ziklismoaren bueltakoak izango direla, bai Flandria aldean eta bai ondoren hemen itzulian, eta hori xe da, maite dudana. Irakurriko dizuet, atzoko artikulu hau, bale? Bai. Galetu diazu eta zeinek Bai. Idatzen Javier Elzok idatzi zuen El Correon gaztelaniaz, baina esaten du nolabait komenigarria litzateke korrikaren zuzia daramatenen artean erdaldunak egotea, ez telebidunak, eta hauek gaztelaniaz mintzatzea, eta ez euskara ikasi nahi dutela adierazteko, baizik eta gaztelania euskaldunen hizkuntza ere badela adierazteko. Barkatu? Nik ez daukate erantzuteko gogorik ere. Wow. Izugarri jai. Buf. Zelüze zanden, ertzoturik iraheben. Zelüze zanden. Esan duzu, Javier Elzok idatzi dula? Ja, bueno. Zabaitu gauza bat. Eta El Correon. Javier Elzok ez dit kazetari bezala egia esan inungo errespetorik suposatzen. Eta esate dauka misa ze pixka da berdin zait, baina erakusten du ez dagoela askorako. Zelüze zanden, ez dakik guano noataiken. Zelüze zanden, ertzoturik iraheben. Zelüze zanden, ez dakik guano noataikien. Zelüze zanden horren etxen, egoiten hainbeste jota edatiak dekusabela hantzen. Zelüze zanden politikari, ekonomista, telebistako trastupito hoiek. Gure maite dutak ere elkarbanatu barritugu, Juri? Bueno, nire maite duta da, bihar joango naizela Mendexara. Eta ez naizela, nire bizitza. Kanpinera? Sekula Mendexan egon, ez. Badizu zer gertatu zeidan? Sekulako landetxea, izugarrizko igerilekuarekin. Eta horrelako amakak eta sekulako belazea, lore ederrekin, nire ametsa bazelako, ni han, oinak putzuan eduki eta itxasoari begira egotea, igerilekoan. Bueno, sekulako zaparra da dator. Eta, uste dut, azkenean ez igerileku, ez amaka eta ez belaze, ez ditudala aprobetxatuko. Baina, banoa Mendexara eta
Eta azkeneko urtetan banabil Euskal Herria askoz gehiago deskubritzen. Batek zuleren batek esango du, tontakeria, Tolosa arrazara, eta ez duzu mendixa ezagutzen, eta, bueno, baizu, batzutan gertatzen dira horrelakoak ez, ezagutzen dut New York, baino ez dut ezagutzen Zarragaztelu, ez dut ezagutzen naiz inoiz egon. Edo mendixa. Edo mendixa. Eta, hortxe Euskal Herriko txoko gehiago deskubritzeko alegin horretan, mendixa aruntza abiatu naiz behar. Oso ondo. Baina betitzuriko gara, zoriontsu garen lekura, mendipuntako iluna barrak, zapatu bakoitzeko parrandak, onenetan, txarrenetan. Goizeko orduak aurrera doazen zuleok eta guk oraindik minututxo batzuk izango ditugu itzuliaren inguruan aritzeko. Atzo ere kontatu genizkizuen xehetasun batzuk, parte hartzeari dagokionez, baina Julen Goikotxea gurekin daukagula baliatuta eta astelenetik aurrera arratsaldero 4:00 6:00 hemen itzulia kontatzen ariko gatzeizuela baliatuta. Julen, ibilbideari begira ere jarri nahi nuke, erlojupeko batetik abiatuko da lasterketa, erlojupeko xelebrea. Nahiko Maldangora eta Maldanbera egingo dituzte kilometro gehientsuenak. Hori da 2021 bateko ekitaldia buruan duenak, Bilboko erlojupeko ura, Primoz Roglicek irabazi zuen ura, kasik ere kalkoa izango da, berdin-berdina izango da, Santo Domingo igoko dute, Bilboko udaletxe inguru hortatik abiatuta, Maldangora aterako dira, 1,1ko penditzak, orotara ia 14 kilometroko bilbidea, ondoren kilometro asko Maldanberako errepidean egingo dituzte, eta azken kilometroaren barruan, hortxe, 1,19ko maldak dituzten, penditza dituzten malda ere izango dute, beraz, ez da oso erlojupeko ohikoa izango, garapen luzeekin eta aldapa berako zati horretan eta ordekan ez dituzte horrela sekulako kilometro mordoa izango, baina esplosibitatea, potentzia handiko ziklistentzat, erlojupeko egoki izan daiteke. Bigarren etapak Iruñetik Mendukiloko Kobazulora eramango gaitu, bidean Etxauri, Lezaun, Lizarrakako gainatzean utzi eta Uarte Arakildi Barrena, Zuarrarrate, Lekun Berri, Aldatz, Irurtzun, hor mendatetxe batzuk igotzen joango dira, baina, Sakanatik Barrena San Miguel igoko dute txirrendulariek, Julen, mendate gogorra da, 9 kilometro terdi, 1,7ko penditzarekin, lehen mailako mendate bat litzateke, ia munduko edozin lasterketan, Hori da. Bai, ala da, ez aipatu duzu ez, aurreko mendatetxo horiek, mendatetxo aipatuko ditugu, ondorengoa direlako gogorrenak, nolabait ere berotzeko balioko dute, eta ondoren Uarte Arakildik ez gainera, hormigoizko lurzoru zakar horretan gora, maldak gogorrak, aipatu duzun bezala, kilometroz ere, mendate luzea, kaso itzulian ez gaude ez, horrelako mendateak ikustera azken urteetan mintzat ainoituak, eta ondoren Uarte Arakildik San Miguelera igo, handik Baraibarraldetik Barrena jetxi, eta maiera ere azken kilometroiek Maldangora izango dituzte, Mendukiloko Kobazulorako bide horretan, horre, entzulei eta ikustera joateko asmo dutenei, ja desango diegu ez, azken kilometroietara autoz ezingo dela iritsi, antolakuntzak itxi egingo du eremu hori, beraz, helmuga puntura hurbildu nahi duenak, egun horretan, oinez egin beharko du azken tarte hori. Hirugarren etapa berriz, Basauritik Basaurira, oso bestelakoa hemen mendatetxo batzuk izango dira bidean, baina maiera klasikoetatik gertuago, hor Elexalde Zaratamoko Bizpairu koska horiek, emango dizkite aukerak beste protagonista batzuei, iesaldirako etapa bateri izan liteke, baina esango dugu bezperako egurrarekin eta akaso sailkapen nagusira begira, hain erabaki horra izan ez litekeen etapa dela. Hori da, gogoan dugu iaz. Horrek ez esan nahi, izango estemik. Hori da, gogoan dugu iaz esate baterako, Ben Hilik Gernikan egin zuena, urrundik erasoa jo, eta horrelako ibilbide gora beratxuan, bakar-bakarrik pelotoiari tartea zabaldu, eta bakar-bakarrik iritsi zen helmugara, aipatu dituzu, koskak badira, behin bikots gainetik abiatuta, Sarasola izango dute, ondoren aipatu dituzun, Elexalde inguruko koskatxoiek ere bai, eta helmuga bera ere, Basaurin, Basauri ezagutzen duena, udaletxearen albo batean geratzen den kale batean gora, malda pikoak, 13-14ko penditza dituzten maldak, beraz, amaiera horrek ere joko eman dezake, baina hasiera batean badiru dizuk esan duzun moduan, iesaldiarentzako ere aproposa izan daiteken etapa dela. Eta antzeko gidoiarekin izango dugu, nolabait laugarren etapa galdakautik galdakaurakoa, egia dazkin kilometro horietan, Julen pilatzen direla, ez, hortxe Elorritxu eta ondoren Leginako igoera, ez da igoera luzea, baina penditz piko xamarrak dituen igoera, handik dena Maldanbera galdakaura eta berriz ere azken metro horietan ere goranzko joera izango duen ailegaera,
espezialista, klasiko mano horrelako lasterketetan ere ondo moldatzen den ziklistentzako ailegaera da, eta badira horrelakoak favoritoen artean ere, den esaten hasita. Bai, eta nolabait jendeari kokatze aldera esango dugu ez, azken urteetan, bai itzulian, bai Frantziako turren ere pike bidea eta horrelako mendatetan ibili izan diren inguruietan ibiliko dira, maldak ez dira kilometroz luzeegiak, bai piko xamarrak, beraz, ibilbide urduri hoietan errepide estuak ere bai gero jeitsiretarako, beraz kokapenak ere garrantzia izango du, eta esan genezake, ez dakit Basauriko eta Galdakaoko etapa horiek badutela, ez, antzerakoa izan daiteken gidoi hori, eta kaso nagusikoek bezalaxe ere, bai esaldi batek ere joka dezakela etapa garaipena. Bosgarrena berriz klasikoa Ibarren mugaratuko dena, eta Juan Ayuso orduanua erekin, oraingoan Lidl Trekekin, nolabait itzule irabazteko bidean erasoan ikusteko eszenatoki izan zen etapa hura, izua gaindituko dute, urkaregi, ibilbidean aldaketa txikiak badaude, ez da beti Ibarren ikusten dugun etapa hori, dena esaten hasita, baina badago nolabait ez itzuliarekin oso lotutako, behintzat azken hamarkada honetan, oso lotutako ibilbide bat bertan. Hori da, zuk aipatu dituzun mendate horiek izango dira kaso ez, erabaki horrenak, batez ere bazken kilometroetan daudelako, bai izua eta ondoren urkaregi, Ibartik izuara igo, bertatik Markinalderako, Etxebarri alderako jeitxira egingo dute, eta han bidegurutzen eskuinetara hartuta, urkaregi igo, Elgoibarrera jeitxi eta Ibarko helmuga hori izango dute. Ibilbideak eskaintzen du, gogortasuna, kilometro 0,75 kilometrotik gorako etapa bati buruze ari gara, aurreko egunetan aipatu dugu, akaso, lehendabiziko bi egunen ostean nagusikoek hartu dezaketela komatxoen artean atxeden apur bat edo arnas apur bat, eta hemen hasi berriz ere lasterketa jokatzen. Ikusi beharko da nola iristen den lasterketa ere 5. etapa hortara, baina 6. berriz askoz etapa laburragoa, aipatu dugu 5. berriz luze xamarra, Goizper Antzulatik Bergararako etapa, eta hemen etapa oso biurri eta oso laburrean Elosuako gaina, benetan gogorra izango dena, azkarateko igoera, handik Elgoibarti Barrena poliki maldan gora jarri, eta Asentzioko gainan mugaratu beharko dute ziklistek, elmugatik, 9 kilometro soiera, Bergarara elmugaratzeko, azken etapa horretan, oraindik gauzako oso argi ezpadaude, borroka behintzat ikusteko aukera izango dugu. Bai, eta horre ikusten dugu ez, Azkarate eta Elosu artean, eta ondoren Azkarate eta Asentzio artean, errepideak baduela, nolabait ere, lautada edo sasi ordekako kilometroak izan daitezkenak, talderen batek lanerako gaitasuna baldin modu oraindik ere hor izan dezake, baina bezperatik ere jipoituta etorriko dira ziklistak, eta nik uste dut itzazuk esan duzuna dela, ez? Etapa bihurria da, gora eta bera ibiliko dira egun osoan, etapa laburra izango da, beraz, oraindik ere gauzak erabakitzeko baldin badaude, nik uste dut egun horretan, hasiera xamarretik mugimendua ikusteko aukera izan daitekela. Entzuleok Bilbon helmuga astelenean, aste artean berriz Mendukiloko Kobetan, asteazkenean Basaurin, ostegunean Galdakaon, ostiralean Eibarren, eta larun batean aipatu bezala, Bergaran guk egunero 4:00 6:00 hemen naiz irratian kontatuko dizuegu, baina gaur bigarren kafea osatzen ari garen honetan, oraindik ziklismoak itxaron egin beharko du, eta bagoaz Euskadiko Arkitektura Institutora, Eneko Iturbe eta Xabiarrita bertan izan direlako, eta bertan ikusitakoa kontatuko digute hurrengo minutuetan. Keep calm and bigarren kafea. Gaurkoan, Donostiara etorri gara, Euskadiko Arkitektura Institutura. Bertan, hirian leian erakusketa azalduko digute. 1959 eta 1976 urte artean, Italia, Espainia eta Portugal estatuan zegoen etxebizitzak krisia islatzen duen erakusketa. Horretarako, Martin Etxeberria ardunarekin hitz egingo dugu. Datoz! Asko elkarrizketa hau egitagatik, eta lehenengo galdera izango zen, zergatik da egokia hiria leian erakusketa Euskadiko Arkitektura Institutuan une honetan zehatz aurkeztea? Mil esker etortzeagatik institutura. Zure galderari erantzunez, gure ustez, orain bada etxebizitza krisialdia,
gizarteko problema nagusietariko bat da, eta guk nahi genuena institutu bezala, zan nolabait erakutsi, historian zehar edo azkenengo urteetan, azkenengo 50-60 urteetan ere, beste krisialdi batzuk ere egon direla, eta krisialdi horiei ere erantzun eman zaiela. Orduan, hori zan pixkat erakusketaren funtsezko nagusia. Nola beste momentu batzuetan ere, beste krisialdi batzuei, ze erantzun eman zaien eta hori erakustea. Aipatu zu gaur egungo egoerarekin islatu daitekela erakusketa. Hori izan da hasiera batean abia puntu bezala planteatu zenuten galdera, gaur egungo egoera islatzea erakusketan bitartean, edo hori behin erakusketa planteatu zenutenean ikusi zenuten lotu zitekela? Bueno, erakusketa berez Bartzelonatik dator, duela 3-4 bat urte Labirreinan zentroan egin zen, eta momentuan ere bazegon nolabaiteko etxebizitza krisialdia, baina etzen gaur egungo modukoa, no? Orduan berez komisarioek Moises eta Mariak erakusketa planteatzerakoan beraien intentzioa gehiago zen etxebizitza krisialdietan kolektiboki pertsonek nola erantzun egin dieten eta zer esperimentu kolektibo sortu izan diren, no? Hori pixkat aztertzea. Eta guk institutura ekortzerakoan erakusketa buruan genukan, eta nola eta gaur egun krisialdia geroz eta areagotu egin den, hor bai guk, onera ekartzeko erabakia bada krisialdiare horrekin erantzuna, ez erantzuna mateko baizik eta horren inguruan hausnarketak bultzatzeko. Gero aurrerago erakusketan erakutsiko diguzu, baina aukeratu zute zehatz-mehatz Italia, Espainia eta Portugal herrialdetako kasuak 1959 eta 1976 tartean. Zergatik data horiek eta zergatik 3 herrialde horiek bakarrik? Bueno, 3 herrialde, guztiak Europa hegoaldekoak dira, eta erabakia ez da inbeste herrialdei buruzkoa, baizik eta momentu politiko edo erregimenei buruzkoak. Aztertzen dena da nola Italiako gerra osteko sortutako errepublika berriak nola ematen dien erantzuna, hau da, errepublika demokratiko demokristiano batek nola ematen dio erantzun bat etxebizitza krisialdiari, Espainiako diktadura, Francoren diktadurak nola ematen dio ze erantzun ematen dio etxebizitza krisialdiari, eta azkenengo kasua, segurunek bereziena, ze arraroena da, orain sistema politiko mugatuenetarikoa da, errevoluzio batek, iraultza batek ze erantzun ematen dio. Horregatik, periodoak, urteak ere horiek dira, no? Sortu berri den Italiako Republika, Espainiako diktadura 50-60 urteetan zer, eta Portugaleko justo iraultza eta gero eta konstituzioa onartu baino lehen, hor gertatzen den transizio edo revoluzio periodo horretan, zein dan edo ze prozesus jartzen diren martxan, baita ere, erantzun horiek bilatzeko. Gero erakusketa bai, ikusi dugu osatu zutela herrialde hauetako hainbat erakundekin. Nola izan da prozesua material guztiak jaso edo artxibo guztiak jaso eta izan duzu arazorik edo norbaitek uko egin dizuen materiala hona ekartzea? Orokorrean, material guztia instituzioena erakunde eta artxiboetan dago gordeta, batzuk ere familiarrak badira, zenbait bizpairu artxibo familiar, baina orokorrean ez da arazo handirik egon. Nolabait ere erakusketa ja zehatua zegoen, orduan material guztia komisarioek bazekiten nuntzegoen, zeintzen beraien referentziak, eta nori eskatu bertitzaion. Orduan horrek asko erresten du erakusketa montatzerako garaiko lana, eta azkenean koordinazio eta ofizina lana da, guztiei erantzun ematea, eta gero azkenean erakundeak badira, Pariseko Pompidou, Estatu Batuetako MoMA, Italia, Espainia eta Portugaleko erakunde ezberdinak, orduan, bakoitzak bere prozedurak ditu, eta azkenean prozedurak biltzen dituzuan enean, hor gertatzen da, gero, batzuk azkenean reproduzioak egiteko pagatu behar dituzu, hor bago nola baiteko nondik norakoak, baina, lana da, ez dauka beste gauza handirik. Eta gero, ikuslari begira edo bisita edo erakusketa ikustea etortzen denari begira,
Hiria izateko eskubidea eta arkitekturako eskubidea aldarrikatzen ditu erakusketak, edo behintzat egoera bat islatu nahi du. Nola itzuli daiteke aldarrikapen horiek gaur egungo errealitate politikora? Zein izango zenituzke diala puntu aipatzekoenak erakusketan islatzen dianak? Azkenan, erakusketan nik uste dut, zentzu horretan bultzatzen duena da erakustean nola behetik edo jendearen bai mobilizazio, kooperazio edo batzearengatik edo kolektibitatetik bultzatu daitekeen oso regimen ezberdinetan, bai diktadura batean, bai demokrazia batean eta bai revoluzio batean, nolabaitek bertako agintariek kasu egitea eta beraien baldintzak edo beraien eskatze dutenak lortu daitekela. Azkenean, hor kolektibitateak badaukala oso kapazitate handia eskaera horiek burutzeko eta aurrera emateko. Baita ere berdina, Portugaleko kasuan eta beste kasu askotan ere frustrazioa ere ikusten da, askotan batzuetan aurrera ondo burutzen dira eta beste batzuetan porrote egite dute eta biekin uztartu behar dira nolabait. Aipatu zu hor frustrazioaren sentsazio hori edo hori islatu naiz bisitariak etortzen dira, hori islatu nahi duzue edo bisitariak zein memoriarekin ateratzea nahi duzute erakusketa honek. Hau da, behin hemendik ateratzetakoan eta behin bisita egin dutenean, nahi duzute hor pentsamendu kritiko bat sortu bisitatu duen hola behintzat aldarrikapen sozial egiteko edo bakarrik erakustearekin nahikoa da? Ez, nik uste erakusketak badaukala hor aldarrikapen politiko bat nun guk bultzatu nahi duguna da jendeak konturatzea nola komunitatean lan egiterakoan gauza asko lortu egitezkeen eta batzuetan ere porrote egiten balin badezu beste kasu askoetan gauzak lortzen direla eta aurrera ateratzen direla. Eta gero, bukatzen joateko lehen zati honekin, erakusketaren inguruan, nola salduko zenuke erakusketa ezagutzen ez duen horri eta zergatik etorri beharko luke eta zein izango litzateke arrazoi nagusia? Nik uste eta arrazoi nagusia izan daitekela gaur egun agintari eta jende guztia telebistan eta edonon etxebizitza krisiari buruz zein den zer egin behar den edo zein den diren soluzioak saldu edo hoiei buruz hitz egiten ari baldin badira, erakusketa oso interesgarria da ikusteko nola egon diren beste momentu batzuetan, beste krisi batzuetan ze erantzun eman zaie eta erantzun horiek zeintzuk izan diren onak, zeintzuk izan diren txarrak eta bertatik zer ikasi daitekeen, no? Seguruenik Portugaleko errevoluzioko kasu interesgarrienak ezin dira gaur egun martxan jarri, baina hala ere hortik zeo zer ikasi daiteke, baita ere Espainia eta Italiakoak, azkenean hain dira kasu ezberdinak eta hain dira hainbat kasu ezberdin, guztietatik zerbait ikasi daitekela eta horrek gaur egungo eztabaidarako askoz ere baliabide gehiago ematen zizkizu. Ildo horretatik jarraituz, esan daiteke agian komunikazioek ez dutela arazoa behar bezala islatzen. Erakusketa honek praktika moduan beste modu batera erakutsi dezakela pentsatzen duzute? Guk zentzu horretan gaur egungo azkenean erakusketa hau artxiboko erakusketa bat da. Orduan gaur egungo arazoetan ez gera sartu naiz, nolabait ere bertan ari direnak badaude beraien soluzioak ematen, eta jende asko dago horri buruz pentsatzen. Orduan guk uste dugu, institutuaren hitza ez dela beste soluzio batzuk bilatzea, ez da bai da badago, ez dago guk azkenean nolabait erakunde bezala nahi duguna da eztabaidak sortu. Orduan, eztabaida mahai gainean dagoenean ez daukagu inongo beharrik gehiago bultzatzeko. Baina bai oso interesgarria ikusten genuen instituzio bezala ere, memoria jasotzen dugun heinean, ikustea eta esatea orain eztabaida hau da, kontestu hau da, testuinguru hau da, hauek dira gaur egungo arazoak eta gizartea, baina egon dira beste batzuk gogoratu ditzagun eta eaz beste osterik hasi dezakegun beraietatik. Eskerrik asko elkarrizketa emateagatik eta orain bigarren zatian ikusiko dugu erakusketaren nondirerakoak eta zein autore eta egileen obrak ikusiko ditugu. Gaude
Italiako gunean, Italiako obren gunean, zer kontatzen dezute edo zer ikusi dezakegu hemen? Bueno, guneak edo herrialdeak baino hiriak, ze azkenean Italia, Espainia, Portugal esaten dugu, baina azkenean Roma, Madril eta Portoko kasuak aztertzen dira zehazki. Eta Italiako honetan, kronologikoki ordenatuta daude, Italiakoa da lehenengo kasua, nun aztertzen dira, pixkat bai Italiako Mussoliniko diktadurak eta gero gerraosteko errepublikak, zein izan diren etxebizitza sozialaren inguruan izan dituzten ereduak, no? Eta hor, agertzen dira, nolabait borgatak direla fascismoak egite dituen txabola edo etxola sistema batzuk Erroma inguruetan, eta azkenean badaude plano batzuk eta argazki asko, nun ikusten dira nola oso txabolak diren azkenean, badirudi ere askotan argazki askotan beraiek edo biztanleek eraiki dituztela, baina ez da horrela ere, gobernuak eraikitakoak dira, hain dira egoera txarrakoak, eta oso ondo ikusten da. Eta nolabait horri erantzun emanez, Republikako gobernuak martxan jartzen du Inakasa plana, izango dela Europa hegoaldeko lehenengo etxebizitza plan soziala. Eta, pixkat baita ere fascismoak egindako etxeak ikusten dira nola dira oso arrazionalak, karratuak, errepikatuak, orduan nolabait gobernuak nahi duena da itxura hori aldatu, eta baita ere bizi batzen da askoz ere gehiago betu, eta lehenengo aldiz eskatuko die Italiako arkitekturu honenetako etxebizitza soziala egitea, eta hor badago irizpide aldaketan. Hala ere, badago beste parte hau ere, Pasoliniren artikulu batzuk daude bertan, nun Pasolinik kritika egiten dio fascismoaren aukerari, eta baita ere errepublikakoari. Azkenean berak esango du nola, ikusten dira bideoan da, badago intentzio bat hortik aldentzerakoan, baina azkenean, sistemakidikoki etxebizitza asko egiterakoan gertatzen denen erreproduzio edo berdintasun horrek Pasolinik esango du gizartearen ezberdintasunak suntsitu egite dituela. Hemen adibidez ikusiak zakegu izenburua irakurta una bita violenta, igual ikusleak pixkat pentsa dezake kritika edo bintzat eskribapena egiten gogora izan etela, ez? Azkenean berak erakusten du nola arkitektura xume honetan violentzia dagoen, no? Azkenean jendea bultzatzen dezunean oso kondizio txarretan bizitzea, beraiek ere, azkenean bizitza aurrera doa, no? Eta bertan ere jendea biziko da, eta Pasolinik idatzitako liburuetan, Ragazzi Vita edo Vida Violenta, ikusten da nola hala ere hor bizitza eta jendeak aurrera egiten duen, eta poza eta zoriona badagoen, baina berak esango du nola, kondizio hauetan bizitzera bultzatzea ere, hor violentza implizitu bat dagoela, eta hori nolabait horri buruz hitz egin nahi du. Gero testuak eta irudiaz gain, bideoak edo proiektzioak badaudela ikusi dezakegu, irudiekin edo mugitzen dian bideoekin eta zerbait gehiago nahi zute pentsarazi ikuslean edo? Azkenean guk saiatzen gara arkitektura institutoa geha, eta bereziki erakusketa honetan arkitektura dokumentu asko daude, baina azkenean arkitektura modu askotatik erakutsi daiteke, no? Eta zenbait eta aniztasun gehiago daukazun, erakusketan jartzen dituzun elementuetan, askoz ere interesgarria izango da. Eta adibidez, hemen ikusten da bideoa, material guztia historiografikoa da, ez da erakusketarako sortutakoa, erreprodukzioak badaude, baina denak garaikoa da, hau da, bideoa Italiako gobernuak Inakasa programa edatu edo publizitatu nahi duenean, bideo hau sortzen du, baita ere, gaur egun bezala, komunikazioa politikoan, egindako aurrerak saltzeko, bideo horiek egiten dira, eta pixkat ikusten da nola horren aitzindaria izan daitekeen. Gero ere, badauzkagu, beste Inakasa proiektuko bi eredu
daude aukeratuta, Tuskolano eta Tiburtino, eta horietatik bada material zehatzago arkitektoena, no? Bueno, planoak, maketak eta argazkiak. Behin Italiako ikustea, hemen paretak bai kolorez aldatzen diala ikusten dugu, arroz batetik gris batea pasatzen geha. Honek zehoz esan nahi du, o ze ikusi dezakegu hemen? Bai, bueno, pixkat hor Inakasako arroxa badaukagu kartel bat Italiako gobernuak jartzen duela plan hau martxan jartzen duenean, arroxa kolorekoa egiten du, orduan pixkat hortik dator kolorea, eta gero Espainiakoa diktaduran sartzen geranez, pixkat grisaren erabakia da hori ere. Eta hemen beste pieza hau dago pixkat Inakasaren bideoarekin kontra egiten duena, nun ikusten da nola Inakasako bideo hori umeak eta beraiei etxebizitzak ematen zaizki eta bertan etxebizitza horietan ikuste dituzten aurrerapenak nola disfrutatzen dituzten, eta pixkat hori beste pieza honekin aurka egiten dio, no? Ze hau da, Madrideko inguruan zeuden txabola agrupazio edo, auzo guztiak, diktadurak interes gehiago zeukan hasiera batean beraien baldintzak hobetu baino, bertan zeuden biztanle guztiak ondo kontrolatuta izatea. Orduan, 1950 urtean sortzen du censo infraviviendas, pixkat hori, ikusteko etxola bakoitzean nor bizidan. Eta, kriston artxibategi bat sortzen du, bakoitzak fitxa bat dauka, gainera bertan ajuten dira, sarrera guztietan argazkia ateratzen dieten bertan dagoen etxeko Andreari, eta guztiei zenbaki bat jartzen diete, pixkat iaia polizia fitxak bezalakoak, hor ikusten da nola, diktadurak pobreziaren kriminalizazio hori bultzatzen duela nola bai. Pobrea izateagatik arazoak emango dituzu, beraz kontrolatuta izan behar zaitugu, jakin behar dugu zenbatu medituzun, zure anaiak, zure senideak ere bertan bizi baldin badira, eta hori da daukan interes nabarmenena. Eta pixkat horren inguruan sartzen gara beste piezatan, nun ikusten da lehenengo agrupazio hauetan nola beraiek ikuste duten elkarlanean, elkarrekin lanean hasterakoan eta kooperatibak sortzen hasten dira, bai elektrizitatea lortzeko eta hor hasten dira lehenengo ekarpenak, pixkat kolektiba elkarrekin lanean hasterakoan. Hemen, berrio jarraitzen artxibo hauekin, esan dezakegu paralelismo bat dagoela Auschwitzen kontzentrazio esparruetan, bakoitza zenbaki batekin eta presoen modura tratatzen zituztela bertako jendea. Bai, ikusi daiteke hori hemen ere, hori Italian ere Pasolinik esaten du, baina berdina da. Pasolinik ez du esaten hainbeste tratamenduaren gatik, baizik eta itxuraren gatik, konparatzen ditu txabola horiek hain rektoak eta denak barrakoiak bezalatan bizitzen konzentrazio kanpoetakin. Baita hemen berdina da, ez hainbeste eraikutzen gatik, baizik eta hori, kontrola eta fitxak eta dena oso zehatz kontrolatuta izateagatik. Portugalko guren gaude, azken herrialdea, Oporto hiriaren isla da. Hemen ze ikusi dezakegu, Portugaleko zein egoera islatzen duzute? Portugaleko kasu bereziena da, ze azkenean oso arraroa da, iraultza gutxi daude, iraultza gutxi, epe gutxikoak izaten dira, eta, iraultza bitartean Portugaleko gobernu provisionalak egiten duena da etxebizitza programa bat martxan jartzen du, beraiek badaukatela baiteko ambizio hori, nun ikusteko, provisionalak era oraindik, baina ere gauzak egin ditzazkegu. Eta orduan, programa horretan oso
oso berritzailea nolabait, iraultzailea ere, ze azkenean beraiek bultzatzen dutena da nun moradoreak daude, moradores, portuguesez, eta hoiek aldarrikapenak dituzte, lurra bihatz dute, eta beraiek juntatzen dira brigadistekin, brigadistak normalean arkitektuak izaten dira, eta arkitektuek laguntzen die moradore hoiei etxebizitza proiektuak egitea. Orduan, proiektu hori gero gobernuari aurkezten dizkiete, eta gobernuak lur hori liberatzen dute, beraiei ematen die, etxebizitza horiek eraikitzeko, normalean, elkarrekin eraikitze dituzte, gobernuak ere dirua jartzen du, baina oso prozesu behetik gorakoa izaten da, no? Eta, honen gauza nabarmenena da, 56 hilabetetan, oso epe gutxian, 140 proiektu eraikitzen direla, 140 auzo edo etxebizitza promozio, eta 70.000 baino familia gehiagok etxea lortze dute. Gobernu provisional batetarako eta 56 hilabetetarako oso zifra onak edo gutxienez nabarmenak, no? Eta, hemen pixkat erakusten direna horiekako 3 proiektu dira, Sao Victor, Antas eta Leal, eta 3 hauek aukeratzen dira, ze bakoitzak 3 arkitekto ezberdinek bultzatzen dituzte, haietako batek Álvaro Siza gaztea den bitartean, gero Álvaro Siza Portugaleko, Prizkerra, arkitekturako novela jasoko du, eta Portugaleko arkitektorik famatuetakoa izatera iristera izango da. Eta, pixkat hor ere dago hor ikusteko, nola bere formazioa mundu honetatik datorrela, baita ere berak manifestu bat idatziko du, esanez, brigada hauek edo prozesu hau nola eman behar den ezanez, zein da pixkat filosofia, eta, hiru kasu hauek dira hemen agertzen direnak, ze badago ere, gertatzen da, Sahal prozesu hau bukatzen denean, beraiek Italiako arkitektoei Sahalen gertatutakoa erakustera joango direla, bertara ingo dute bidai bat, eta 3 hauek egite dute bidaia. Eta, panel batzuk sortze dituzte, hor daudenak, hor ikusi daitekenak, proiektu horiek Italiako arkitektuei erakusteko. Orduan pixkat hori izan da mengo irizpidea. Gero, proiektu eta aparte, ikusi daitekeena da ere, iraultzaren edo revoluzioaren inguruko gertatu izan ziren beste mugimendu batzuk. Adibidez, telebista batean dago Nome Muller programa, nun Portugaleko telebista publikoan, zinekipa, bi periodistak, bi neskak, egingo dute programa bat 15 egunero, nun emakumearen inguruko arazoak esklusiboki tratatuko dira, no? Orduan tratatzen dira bai abortoa, organizazio familiarra, lana, asko, eta horietako bat izango da etxebizitza. Eta, programa ikusi daiteke da izan, da hor ikusten da, egite dituzten entrevista edo lana, egite dutena da tratatu nola emakumeak ze paper dauka Sahal prozesu guzti honetan. Bai ze emakume arkitekto dauden edo baita ere zen baterako nola parte hartze duten emakumeek etxebizitza horien aldarrikapenetan. Eta, gero ere beste material guztia, arkitektura materiala ez dena, kartelak eta manifestaldietako pankartak, azkenean dira nolabait, Sahal prozesu honetan, batez ere Portugal iparraldeko zonaldean, arkitekto batek guzti hau dokumentatu egingo du. Eta, berak badauka nolabaiteko dokumentazio gune bat sortzen du, nun kartelak, pankartak, argazkiak eta bertan gertatzen den guztia jasoko duen, eta gaur egun da prozesu honetako artxibo nagusietako bat, eta hor ikusi daitezke iraultzako kartel ezberdin, manifestaldietako pankartak etxebizitza eskatzen, edo baita ere horko bitrinan ikusten dira pegatinak, manifestaldietako volanteak, edo
asambladatako botazioak, eta pixkat, hor sortzen den material guztia. Mi esker elkarrizketatik eta hurrengo arte. Mi esker. Onarte ikusi beharrekoa. Eskerrik asko Euskadiko Arkitektura Institutuari eta hurrengo arte. Bueno, gure entzuleek badakite, ondo jakin gainera atzo eduki genuela afaria. Afari bat eduki genuela Inigoren elkarte gastronomikoan, eta ez dakit kontatu genizuen aitzakia zein zen. Zergatik elkartu ginen atzo, bigarren kafeko eta irratiko gure unibertsoko hainbat kide. Tira, aitzakia izan zen Markos Tedin Euskal Herrian dagoela. Egunon, Markos Tedin Uriburu, zer moduz? Zelan oso ondo. Ondo zaude? Bai, oso ondo. Oi, oso pozik zaude, hemen zaudelako. Nire bai, izan dira 2 urte, etorri barik, orduan nigaitik oso pozik, hueltatxagatik, eta hemen gaude. Kontatu behar diogu entzulei, segure entzule ohikoek badakite nor den Markos Tedin, baina agian norbait ari da lehenengo aldiz bigarren kafea entzuten, eta esango du norote da, Markos Tedin. Markos Tedin da argentinar euskaldundu bat, da gure kolaboratzailea, gure laguna, honezkero, eta gure miresmen osoa merezi duen pertsona bat, ze bera Argentinan jaioa da, Argentinan bizi da, baina entzuten duzu, zein ondo hitz egiten duen euskeraz, horregatik soilik gure miresmena merezi du, baina guk ekarri nahi izan dugu gaur gure saiora, ze jakin nahi dugu, berak esan duen bezala, 2 urte etorri gabe, zertan aritu den, eta zein asmo dituen orain Euskal Herriko bisita honetan. Markos, noiz iritsi zinen? Iritsi nintzen orain dela aste bat, aurreko astelenean, heldu ginen, ni eta nire neska laguna, etorri gara 2 aste pasatzeko hemen, eta orain helduko da nire familia, eta elkartuko gara danok hemen, erresien, Tolosaren, aldean, eta zelan da, eta etorriko da nire arreba, Berlinetik, etorriko da nire arreba Barcelonatik, nire anaia Berlinetik, nire gurasoek Buenos Airesetik, orduan egongo gara danok elkarrekin hor errazien, así que oso pozik. Ze ona, hemen topaketa familiarra, zure neskalaguna ipatu duzu, bere lehenengo aldia da Euskal Herrian? Ez da bere bigarren aldia, orain dela 2 urte etorri izan, ni bizitan, eta gonzan hilabete bat, eta beti bezala euritxu, baina oso ondo ginen, eta oso ondo goten gara orain. Ze ondo, orduan, etorri bazinen aurreko astelenean, horrek esan nahi du, korrika ikusi duzula zerbait? Hori da, korrikaren azken astea, azken egunak ikusi nituen, eta, amairerako joan ginen Bilbora, de hecho, alokatu genuen Bilbon hotela, korrikatik gertu egoteko, eta azken eguna ikusteko aukera izan genuen, eta benetan, ederra izan zen, nik enuen pentsatu alako eguna izango zenik, eta benetan ederra egon nintzen lagunekaz, eukin eban hori aukera lagunekaz egoteko, ezagunak bebai agurtzeko, eta ikusteko zenolako festa, ez da, nik enuen espero benetan, baina ederra da, eta nik uste dute olako ekimena erakustea argentinar bati, ez da erraza, azaltzea, ze zakite zenolako indarra duen korrikak eza, beraz oso pozik eta benetan ederra izugarra izan zen. Ipatu duzu lehenago, hemen euria egin zuela azkenekoz hemen egon zinetenean, baina igandean eguzkia atera zen azkenean korrikaren amaiera ekitaldirako. Baitu, ni hoteletik irten nintzenean euria egin zuen. Izan ziren ezagit, 5-10 minutu eta derrepente eguzkia.
eta zenolako eguzkia za, eta gonzan egun oso eguzkitzu, beraz ederra, osea, eta egon ginen ezakit zenbat ordura arte, baina 10 edo arte, eta ezakit, Alezarran eta Bilbo osoan egon zan giroa, oso euskalduna, eta oso ezakit niretzat izan zen placer bat, no? eta ore bat hemen egotia justo korrika ikusteko. Justu, uste dut larun batean izan zela, Alegitik Tolosara bidean, diasporako kilometroa egon zen, eta Argentinako hainbat kide egon ziren lekukoa eramaten. Bai, ikusi nuen, ni zapatuen nengoen zelanda zagarrotegi batean, lagunekaz, bai, eta horrek nik uste dut, erakusten duela apurtxo bat, ni askotan esaten dut, apurtxo bat diasporatik kanpo nagoela, zakit, ni azkenean, hasi nintzen ikasten nire kabuz, gero egon nintzen Argentinako Buenos Aireseko Euskal Etxe batean, Euskal Zaleaken eta gero, zakit, distantzia gaitik edo, ni beti gona ez apurtxo bat aldendua, osea, nire erabakia gaitik, no? Eta bueno, gero ni etorri nintzen ona, nik hemen ikasi nuen Zornotzako barnetegian, baina hori dana nire kabuz izan zen, orduan hori, nik beti zaten dute, badau oso diaspora handia Buenos Airesen, Argentinan eta, bueno, Ego Amerika osoan, ni naiz diaspora horren parte sentitzen hainbeste behintzat, Osea, nik beti ikusten dut kanpotik eta oso ederra da, baina, bueno, ni beti gauzak nire kauz egin ditut, orduan hori. Aipatu duzu, larun batean zu sagardotegian zinela, aipatu diguzu, zure familia datorrela orain, pentsatuta daukazu zer egingo duzen, egun hauetan? Beitu, nik egin nahi ditut plan euskaldunak. Ze, klaro, bi urte hona torri barik, zakite, hori, nik, por ejemplo, joan nahi dute pilota ikustera, agian orain zapatuen jokatuko du Realak, agian joan gaitez ikustera, gero bai, zakit, bueno, gero oso polita da Getarian, bai, Balenciagan museoa, oso polita, Balenciaga museoa oso polita, gu ja joan ginen, baina nire ama eta nire arreba etorriko direnez, eta eurei bai gustatzen zaie hori, iguan joan gaitezke museora, eta gero Getaria bai ikustea, ze oso polita da Getaria, eta bueno, beti ere giro euskaldunetan mugitzea, zakite, uste dute Euskal Herriak oso badu, no? Osea, olako, zakit, oso erakargarria da, niretzat Euskal Herria, eta orduan ni saiatzen naiz, nire familiekoei, bueno, nire neska lagunari, nire lagunei, edo zein pertsonari, Euskal Herriaren hori balio hori erakusten. Galdera oso zabala da, baino, esan behar dizut, zer de Montre gertatzen zaio Mileiri? Beitu hori, askotan galetzen diate hemen Euskal Herrian, zer gertatzen ari den, eta nik beti izaten dut berdina, nik uste dut ekonomiaren aldetik gauzak, zakite, ez doaz hain txarto, no? Lehenengo gobernuan askoz txarrago zegoen dana, orduan orain uste dut gauzak hobetu direla apurtxo bat, baina apurtxo bat, Eta orain badau berriro ere, rezesioa eta, bueno, eta hainbat kontu. Hori da ekonomiari dagokionez. Gero beste kontu guztiei dagokionez, dana gaizki. Orduan bueno, nik uste dut jendeak azkenean ematen diola garrantzia ekonomiari, ez da? Ze gure arazorik handiena beti izan zen inflazioa, eta inflazioa bai ez dute konpondu, baina jaitsi dute. Orain izaten ari dira, datorren hilabeteko inflazioa izango dela, euneko 3. Osea, hilabeteko inflazioa, no? Euneko 3. Eta horrek erakusten du inflazioa berriz ere igotzen ari dela. Eta Mileik, seguramente gogoratzen duzu, Mileik esan zuen bere garaian, 0 eroango zuela inflazioa. Hori ez da gertatu inoez, ez da gertatuko, eta justo kontrakoa, no? Igotzen ari da orain, beraz, zakite, igual tamales nik esan behar dut, uste dut datorren urteko hauteskundiak irabaziko dituela, batez ere, oposizioan ez dagoelako inor, hori da uste dut gure arazorik handiena,
Eta hori herrialde askotan gertatzen da, askotan oposizio faltak edo oposizioak berak egiten dizula kanpaina zuri, ez? Hain oposizio gutxi dago edo oposizio egon bai, baino alderdiek duten indarra eta hain txikia izaten da batzuetan, irabazten duela bai edo bai. Bai, hori da gertatzen ari dena. Igual, nik uso, neura aldetik behintzat, nik sumatzen dut boterea galtzen ari dela Milei, bai Milei, bai bere gobernua, ez bakarrik boterea, baizik eta konfiantza, bai, no? Herriaren partetik. Hori nik uste dute albiste ona dela guretzat, baina alan dabe, ez dago inor konfiantza falta hori aprobetxatzeko. Hau da, oposizioan ez dago inor, altxatzeko eta esateko ni izango naiz kandidatua gero Mileiri irabazteko, ez dago inor. Horregatik esaten dut, eta malez, uste dut beste 4 urte egongo dela poterea. Aste honetako uste eta albistea izan dela, bere lan erreformak, erreforma laboralak, justiziarekin topo egin duela, eta hori da, justiziak, kontra egin diola Mileiri zentzu batzuetan behintzat. Ez dakit, nola, hemen egontzaren, ez dakit begiratu ahal izan duzun, baina ez dakit zer reakzio izan duen Mileiek edo zer gertatuko den orain. Baitu, hemen egonda ez dute ikusi behintzat ez oso zehazki, eta badakit igual legeak eukingo zituela erasoak, no? Zieratik hori bazakiten. Alan dabe, klaro, azken egunetan ikusot berririk handiena izan zala, justo gobernuko, Adorni ezagutzen duzuen, Adorni da, izan zen bozera maila, eta gero eta botere handiago zuen gobernuan, Adornik, eta orain, justo irtan zen, ezakit zelandan, enriquecimiento ilícito, hori. Horregatik hori... Nik uste dut hori dela orain eskandalurik handiena, hori ikusi dut, eta gonez hori jarraitzen, eta klaro, beti gobernukoek, oraingo gobernukoek, beti izaten dute, horiek ez direla lehenengo gobernukoak bezala, talan dabe, jarraitzen dute lapurtzen edo dirua eroetan ezakitzelan, orduan hori. Ikusi dut ala ere, Mileik jarraitzen duela defendatzen, zeuze dut bere Twitterren edo ikusi dudala esaten duela, korrupzioa ez dagoela Adornin, korrupzioa dagoela edabideetan, medioetan, prentxan. Hori dela berak defendatzen duena, eta berak jarraitzen du oso hasiera batetik bezala kazetarien kontra egiten. Beti egon da kazetarien kontra, nik uste dut orain gero eta gehiago, hau nik uste dut azkenean kalte egingo diola berari, Mileiri eta bere gobernuari, azkenean Adorni da oso figura handia, gobernuaren barruan, eta argi dau, zerbait gaizki egiten ari dela, nik uste dut jendeak ikusten dauela, orduan nik uste bi aukera ditu orain Mileik, bata da, Adorni kanporatzea, eta bestea da, hiltzea, bere horretan, nik uste dut, Adorni laster joango dala, ala ingo duela, baina, inork ezakize gobernu hau, la verdad, me reservo el derecho de... Ikusi dugu baita ere azken egunetan manifestazioak eta egin direla bai Buenos Airesen eta baita beste, herrialdeko beste hainbat hiritan 50 urte direlako diktaduraren hasieraren gatik, memoriaren alde, memoria historikoaren alde manifestatu dela jende asko, atera dela kalera, egon badagoela hor mugimendu bat, ez da? Bai, egon nintzen jarraitzen, hori izan zen aurreko aztean, nik uste aste hartan izan zela, eta oso ederra. Egia esan, ederra eta oso potentea, ez da? Ze nik uste dute orain gaur egungo gobernuak eztabaidan jartzen du diktaduran jarri gertatu zena, eta hori da askotan sare sozialetan eta sare sozialetan bakarrik ikusten den gauza bat, ez da? Diskurtso bat bakarrik sare sozialetan agertzen dena. Gero kaleratera eta ikusi
bueno, jendeak orain, badu memoria, eta gogoratzen du diktaduran gertatu zena, eta jarraituko du memoria hori zabaltzen eta transmititzen. Orduan, nik uste dut aurreko aste hartan gertatu zena, oso garrantzua izan zen, esateko, behitu hau ez dugu zalantzan jarriko. Osea, hau gertatu zen, hau ez dugu berriro ere onartuko, eta herriak badu memoria, oraindik ere. Horren, nik uste nahiko zate baterako irautzaia izan dela, no? Eta eskerrak, eta ikusi dugu, agian nik uste nire aldetik behintzat, apurtxo bat itxaropena galduan eukan, baina nik uste berrio ere erakutsi dugu zein olako indarra duen Argentinako herriak, eta benetan txalotzekoa da, eta ospatzekoa. Orduan, hori, nik uste oso ona izan dela. Irakurtzen aritu naiz, Amnistia Internazionalek egin duela ikerketa bat, eta bereziki gaztei galdetu diela Argentinan, eta aipatzen du ikerketa honek, kezken artean lehenengoa Argentinako gazteentzat ez dela demokrazia, baina 60% edo adierazten duela diktadura baten bueltarekiko kezka bat edo beldurra. Hau da, naiz eta, agian, zure lehen pentsamentuetan, agian kezka handiagoak izan daitezke, ekonomia, etxe bizitza, edo ikasketak, edo dana dalakoa, badagoela, beldur hori ez dela joaten, ez? Eta horrek esan nahi du, bueno, egin dela ariketa bat transmititzeko gaztei baita zer izan zen ura, edo ze arrisku dauzkan, diktadura batek, edo diktadura runtz doan edo zein gobernuk. Bai, a ber, igual ikusot gaur egungo gobernua, hau da nire ustez, obviamente eza diktadura bat, eta nik uste dut oso zaila dela berriro ere diktadura batera joatea. Nik uste dut hori zala gertatuko, baina egia da, bai dagoela, zuk esaten duzun kontzientzia hori, eta bai baloratzen da, nik uste dut askotan ez dela baloratzen, baina orain bai gero eta gehiago baloratzen da, hori, demokrazia izatea, naiz eta askotan ez du oso ondo funtzionatzen, baina bueno, hori, naiz eta guk nahi ditugun emaitzak ez egon edo ez atera, hala ere defendatzen dugu dekogun demokrazia. Horren hori, badau nik uste dute kontzientzia hori, nik uste dut azkenean oso ondo transmititu egin dela, azken urteetan, eta badau ere nik uste dut gure aldetik gure demokrazia zaintzeko behintzat nahia edo asmoa edo dena delakoa. Horren zentzu horretan eta Hego Amerikako beste herrialdeekin alderatuta, nik uste dut azkenian Argentinan gertatu zena, hori izan zen epaiketa, militarren aurkako epaiketa, oso garrantzua izan zen, eta horrek erakusten du, behintzat horri dagokionez, ezberdinak garela esate baterako. Eta gaur egun ere, nik uste dut epaiketa horrek izan zuen oso eragin handi bat, horren dela gitxe ikusi genuen pelikula Argentina 1985, horrek bai erakusten du hori. Eta badugu nik uste dut Argentinarrok, bai gazteok, badugu olako kontzientzia hori, eta nik uste dut hori bai oso garrantzua da. Eta bueno, azkenean horrek bai, azkenean modu batean edo bestean, saiesten du, gobernu diktatorial bat edo. Oso garrantzitsua aipatzen ari zaren hori eta benetan unkigarria aipatzen duzulako eta egia delako baduela bere berezitasuna Argentinak, ez? Kasu honetan eta Argentinaren testu ingurua egian Hego Amerikako beste herrialde batzuekin alderatuta desberdina dela, baina unkitzen hau jakiteak badagoela memoriaren eta jakituria horren transmisio bat, eta unkitzen hau bereziki ikusita presidenteak beste ikuspegi revisionista bat daukala gertaerekiko, beste leku askotan gertatzen den bezala, eta ultraeskuinak badu joera hori, ez? Pixkat historia bere narratiba egiteko eta hor mugimendu sozialak oso garrantzitsuak dira, ez? Errelato nagusia edo presidente batetik datorrena edo alderdi politiko indartsu batetik datorrena relato horri kontra egiteko behar duzu mugimendu soziala eta behar duzu jendea eta
eta elkarteak eta auzoa eta kultura. Bai. Eta nik uste gero eta gehiago igartzen da, Milei errealitetik kanpo dagoela. Osea, benetan da bere buruan dagoen errealitate bat bakarrik. Eta hori, azkenean diktaduran gertatu zena oso gorra izan zen. Agian gaur egungo gazteek etzekiten, eta bueno, hori gertatu daiteke, azkenean gertatu daiteke. Baina azkenean nik uste dut egin zen holako ahalegin bat, no? Berriro ere kontzientzia igotzeko, kontzientzia berriro ere izateko. Por ejemplo, pelikula horretan nik aipatu dudana, erakusten dira gauza batzuk, oso gorrak izan zirenak, eta egiazkoak. Eta orain nik uste dut eztabaidarik handiena da, eta hau da txorrada bat, zuek esaten duzuen moduan, zenbakia. Ze, klaro, beraz, zenbakia beti izan zen 30.000. Eta hori da, zelan da, zenbaki simboliko bat. Izan aldira, nik uste dut askoz gehiago izan zirela. Alanda be, ez dau, claro, izenak ez dauz, justamente desagertuak izan zirelako. Eta orduan ultra eskuinak, esaten dagoena da, ez, izan dira, zakite, 8.000. Zer garrantzia du azkenean? Zer garrantzia du 8.000 edo 20.000 izan badira. Osea, azkenean desagertuak izan dira, gobernu batek desagertuak. Osea, orduan zakit, nik uste dut azkenean ultra eskuinak egiten duena, ez da benetan gauzak zalantzan jartzea, baizik eta zakit, gutxi estea gertatu zena. Orduan, hor daukoska, eta horregatik izan dugu zer nolako erantzuna, no? Herriaren partetik, orduan txalotzeko. Zoragarri, Marcos, tedin beste behin ez nioke koma bakar bat ere mugituko esan diozun horri plazer bat da zu entzutea, zure agotik beste errealitate gehiago ezagutzea, eta bueno, espero dut urrengo egun hauek, zure familiarekin eta zure ingurukoekin ederrak izatea. Bueno, eskerrik asko eman diguzun harrera gaitik, eta aipatu berot ere, hemen ezagutu ditugun pertsona guztiek, eman digute ezagitzen zenolako harrera, eta oso pozik gaude, eta oso eskertuak bebai. Horren, Argentinara balin bazatoz, badakizue, gu ongo gara hor, hori. Eskerrik asko, Marcos. Bai. Bada leku bat non dena atsegin eta libre. Leku bat non edonor izan daiteke norden. Ez da oso urrun gelditzen. Ez dago oso aparte leku hori non dagoen. Aldakizu non den. Baina galdu genuen mundu hura. Non ote da? Agian ez dugu aurkituko, izan ere ateak jarri dira. Kanpoaldetik ez sartzeko giltzak bota dira. Inoiz ez irikitzeko. Baina guri bost axola. Zauden lekuan zaudela beti zure bihotzean ortopatuko nauzu. Eta badakit zurekin ate berriak parez pare irikiko zaizkidala. Ez da oso urrun gelditzen, ez da oso aparte, leku hori non dagoen. Ate itxi eta irikiak, lurra eta zerua, bidaiak, barnera, naturara eta denboran zehar. Horixe da amaterrak Polaris diskoan eskaintzen diguna, baina guk gehiago jakin nahi dugu, bidaia horren parte izan nahi dugu, eta beraz, gurera gonbidatu ditugu, Leida eta Xabi, egunon? Egunon. Egunon, Zer modu zaudete? Osando. Osando, bale. Bai, oporretan, así que... Dagoeneko, gurire gutxi falta zeigu, uste dut zuek agurtu orduko iaia oporretan egongo garela. Dira, baritu gara soinen probetan, dagoeneko murgildu gara amaterraren goxotasunean, eta Polaris lan honek dakartzan kantuetako bi, guk
gutxu gara berantzuteko aukera izan dugu entzuleok, baina laizter zuek ere entzuteko aukera izango duzue. Baina diskonen inguruan aritu nahi dugu Amaterra tarrekin, Xabi eta Laidarekin, Maitan ere gaur izango da, gurekin gitarra klasikoan. Ez du entrevista honetan parte hartu nahi izan, baina berdin eskertzen diogu, behintzat kantu hauek osatzeko eta josteko, bide lagun izango dutela Xabik eta Laidak. Bikote galdetu dizuegu zer modu zaudeten, baina, diska honek dagoeneko bide txiki bat egin ditu, entzunaldi batzuk, elkarbanatu duzue, jendearen gara iritsi da, zuzenean defenditzeko aukera izan duzue, ze sentsazio utzi duzue ahoan, gorputzean, orain arteko bideak, Polarisek orain arte egin duen bide horrek? Desberdina eta berdina aldi beren aurreko diskoakin konparatuz. Egia da, aurkezpen kontzertua zirkoan genuen. Ederra izan zen. Oso sentsazioak ingelitu nintzen ni behintzat, nik uste denok. Eta soinu aldetik gauza berrik sartu iteu, eta baita ere horrek jolastea eragin digu guri. Xabi? Esan duzu bezala ibilbide pixkat laburra, kontzertu bakarra eman dugu aurkezpen kontzertua urtarrian, gure zirkoko erpan eta oso pozik, Tolosan egin izana, zirkoan egin izana, eta jendeen erantzuna ikaragarrizko izan zen. Karpa bete zen, eta jende gustatu zaio, nola ez, baina arrakasta lehenik eta behin ni beti diodan bezala pertsonala da gurea, talde bezala. Kontzertu oso berezi izan zen, nik zoritxarrez ezin izan nuen bertan egon, beste egin musikal bate egiten zuelako askotan izaten da, gutxi jotzen dugu, baina gutxi jota ere gauzak pilatu egiten direla, baina oso kontzertu berezi izan zen, lagunez, holtzan, pixat diskonetan bide lagun izan direnetako batzuk, eta nolabait eman zen ioten zerbait berezia kontzertu horri, eta uste dut badela nolabait, ospakizun bat ere ez, askotan musika egiteak badu pixkat resistentziatik, eta badu pixkat estoizismotik, eta hemen gaude lan berri batekin, eta kontzertu hau ospatu egingo dugu, ez pixkat hortik ere bazuen? Bai, egia da, guainen izela pentsatzen holtzan kiston jende pila dauden. Bai, zazpi musikari eta inodio bezala azkenen aurrera ateratzen duzu jende askorekin eta eskertzeko momentu irizten da eta zuzenean denoko margea. Bai. Eta hori izan zen, zazpi musikari, gehi miren poesian 8, gonbidatuak ahotsetan diskan kolaboratu dutenak ere kantatzera etorri ziren, azkenen jende pila. Bai, eta gero baita zure herrin jotzeak duen xarma, lagunak, familia, momentu baiekin partekatzea oso polita da. Lan berri bat datorrenean beti izaten da galdera hau, zer aldatu da eta zer ez da aldatu Amaterran Polaris lan honen bidean? Gu berdina gea, baina bizitza aldatzen dijoan bezala eta pasatzeian gauzak gurei, pentsatzeko erak eta bizitzeko erak aldatzen dizkigun bezala, baita ere gure musika aldatu inda, alde hortatik. Xabi, zuretzat? Lehedak esan duna, gu berdinak izaten jarraitzen gara, baina ez gela duela lau du bosturteko gu, ez? Hibrid hontan, denbora hontan, sozial aldatu da gurekan musikalki gu gea, baina bai eraldaketa bat, zatikan azkenen bai ekoizpen aldetikan, leku ezberdinen geratzen dizune, musikari ezberdinekin ere, karpen bat ekartzen dizu orduan, funtsa edo sena badauka, esentzia berdina, baina soinu ezberdinagoa da. Osagai batzuk hor daude, esango nuke letretan pixua handia duen proiektua dela, ahotsean, Laidaren ahotse horretan, nolabait pivotatzen duen proiektu bat, baina gero badu osagai batzuk, gitarra klasikoaren presentzia hori, pianoaren pixua, nolabait janskera ere, esan daiteke badela ez, eter ark zuen janskeratik, akaso beste esparru batzutan ere pixkat murgildu zarete, badaude soinu batzuk, edo espazio sonoro batzuk pixka bat berriak elan honetan? Bai, berrikuntza edo puntu garrantzitsuna da, azkenen gurekin edo Fredi Pelaezek ekoiztu duela, eta bera badakizun nolako musikaria den, eta bere ekarpena batez ere teklatu lanetan, jamonak, pianoak, berak eman dio beste ikuspuntu bat, alde batetikan, eta beste dimentsio bat.
Baina erroa funtsa jarretzen du Laidaren ahots zoragarrian, eta zuk esan duzun bezala gitarra klasikoak pixua beti edukiko du, maitan edukagolako kriston gitarrista klasikoa, eta bueno, bai aldaketa bat eter dagokionez perkusiotik bateria aldera edo alderuntz egin dugu, beraz pixkat aldaketa nagusia hortxe badago bai. Bateria ipatu duzu eta mendik besarkada bat aurreko astean ere bidali genion, baina Iñaki Letamendia zuen taldeko perkusionista eta bateria joleari aipatu honen, haren aita zenduzela joan den astean, uste dut euskal musika gintzan, folklorean eta txistu instrumentuaren mundu horretan, izen handia eta ekarpen handia egindako gizona, eta tira, uste dut, nola kosturatik arako ezpala ere, bazemat horro pasa dituen Iñaki Letamendiak, danbolineak eta tabalak eta bestelako, folklore instrumentu perkusiboetan ere, eta mendik besarkada bat familia guztiari, eta nolabait taldeari ere, pentsatzen dute, izan delako kolpetxo bat ere, azken egun hauetan bizi izan duzuen, ez da? Baina besarkada potolo bat, berari, nola ez, kriston pertsona eta familiari nola ez. Fredi Pelaez eipatu duzue, akordoiare agertzen da, eta hori bada pixkatola timbre, kurioso xamar bat, zer esango dizuenik, akordonista bezala beti defendatuko dut, akordoiaren presentzia musikan, baina ematen dio batean, eta diskoak baditu momentu batutan musika amerikarraren koloreetatik, edo behintzan niri hori iradoki dit, ez da egit, zuek ere ala bizi duzuen. Nik bai nigo. Zen musika amerikarra bluegrassa asko gustu zait. Eta justo rollo hortatikan pixka tiratu egin nunez, Irlandatik estatu batera egin zuen eldaketa bai bluesa, countrya hortikan pixka doi. Aldetik ezartzeko giltzak bota dira. Diskonetan Laia Dominguez ahotsean aipatu dugu, Iñaki Letamendia bateria eta perkusioetan, gaur hemen izango dugun, Maitan Ezpeleta gitarra klasikoan, Jokin Garmendia txeloan, Miren Valverde poesian, Oneka Lopetegiren ahotsa Danok itzal batean, Pablo Zurutuzaren ahotsa Udazkena kantuan, eta Jone Portelaren ahotsa Polaris bi kantuan. Uste dut, 3 kantu hauek gainera Bigarren Kafeko kidek entzun dituztela dagoeneko, mandizkigu buelta batzuk lan honi. Fredi Pelaez piano, jamon, teklatu eta akordoian, eta Xavier Valverde gitarra flamenkoa, elektrikoa eta akustikoa, basua, eta buzukian osagai batzuk baditu diskonek. Eta era berean, ez da egin minimalismoa den hitza, baina ez dirudi musikalki gainkargatuta dagoen ekoizpen bat. Ez da egin nola bilatu duzuen oreka hori produkzioan, hainbeste instrumentu, hainbeste baliabide ukita, ez? Hemen txelo bat sartu daiteke, hemen buzukia sartu daiteke, hemen jakiteko kantu bakoitzak zer behar duen nolako izaten den prozesu hori, eta konsienteki egonote den kontentzio lan bat, edo naturalki osagaiak hobek izan diren. Nahiko naturala izan da, baina baita ere, askotan ideia batekin junga estudioa, iritsi eta aldatzen zaigu. Zure hitzaken zan ustez, lehen asko zazkarragoa zan, oso muitua zan, eta grabatu genuen gitarra eta hotxa bakarrik, eta arabake genuen laxe gelditzea. Osa, baita ere nik uste jungeala pixkat neurtzen, baina naturaltasun osoz. Javi, zuretzako? Alaxe da, gauzak eta simpleago egin gero taleko gehiago dago gauza guztiak ondo entzuteko. Ez da, behar izan barroko bat. Eta, gitarra asko, demotan gitarra asko zuen, eta gero eta gutxigo, bakoitzalde balen, eta listo. Gaur ere hemen formatu nolabait akustikoan, 2 gitarra, piano eta 2 ahotsekin espazio gehiago hartzen dute kantek, baina soinu proban ere entzun ditugu eta funtzionatzen dute. Uste dut, zuek ere eroso sentitzen zaretela instrumentu gutxirekin kantatzen Laida? Ni bai. Hasi nintzen pianoa eta ahotsakin, ni bakarrik, eta oso komodo sentitzen naiz instrumentu gutxikin jotzen baita ere. Zuri instrumentua ahotsa dela esango zenuke, edo pianoarekin, edo pianoa da instrumentu, zer esango zenuke? Ez dakit. Pianoakin nire relazioa ez da oso sanoa, nahiko toksikoa da. Orduan esango nuke nire instrumentu principala ahotsa dela. Baina, pianoa txikitatik jotzet eta asko maiteet.
lortu duzu elkar maitatzea. Bai, neko toksikoa da, Oraindik ere toksikoa da, Bai. Ados? Oso perfekzionista naizelako. Baina, bueno, bortxe, neurtzen. Pianoterapia egin duzu niz? Igual egin behar da? Probatukot. Ez dakit nola egingo litzaken pianoterapia. Ez dakit pianoa jotzen edo gabe, baina... Lehenengo kantu bat entzungo dugu segituan entzuleok, baina lehenago galdetu nahi diet. Aipatu duzu diskoak kontzertu bakarra izan duela oraindik, eta pixkat hor ere hausnarketa bat, igual gehiagotan hemen bigarren kafean gure entzuleekin egin duguna, zein zaila den batzutan, espazioak topatzea, lekua topatzea, horrelako lan bat egin eta entzuleekin elkarbanatzeko lekuetara iristea, ez dakit nolako izaten ari den esperientzia zentzu horretan, lasaitasunetik biziote duzuen, badagoen frustrazio puntu bat ere batzutan nahi eta ezin, edo hortik den, edo besterik gabe gutxi jotzeko autuare egin duzuen, hori ere ziegi litzateketa. Denetik, baina azkenen frustrazio puntu batera iritsi nintzen, ze atea jotain horker zelen zutea. Azkenen montatu genuen kontzertua zirkoan beraien laguntzagatik, inondik inora, eta horrengo kontzertu daukagu Tolosako topiken, baina azkenen horre bai borrokatu eta azkenen erdi montauta guk geuk. Zailtasunak handiak, musika gabiltzan guztiok, nizizu esango, bakizun hondik inoa. Pastela handia da, baina asko jateko gaude, orduan ez dakit. Ez dakit ze pentsatu, Ez nagoa zerre, baina kritika edo osnarketa puntu bat merezi dut handia. Lehenko astean Gasteizen jo genuen, postal kolekzionistak eta esan ezinekin, eta nik oraindik hola pixkan marranta badaukat, baina orduan ahotsa oso hartuta, mokiak eta goizan pentsatu, kontzertu horien bertan bera utzi, kostadenarekin, pentsa, bigarren diskoarekin araban joez, hirugarrenarekin postal kolekzionistekin ara iritsi orain bertan bera utzen baduzu, akaso ez duzu Gasteizen joko beste bi urtetan, ez? Eta publikoari kontatu nion hori, ez? Ona etorri gara, ziurrenik etorri behar ezkenuken moduan, euskal musikaren klase ertainan ere ez gauden talde ontzako, jotzea badelako utopia privilegio batez, eta bai niri ere zer osnartu ematen dit, baina ez dakit oso nondik nora sendatu gaitza hau, ez dakit zirkuito, espazio, apostu falta bat ez ote dagoen horrez? Ikuspuntu ez berdin asko daude, Azkenen guk musikari eta musikazalekea egiten dugu, benetan maite dugulako hau, ez? Baina baliabide batzu behar dira beti, eta zuk esan duzu bezala Gasteizea, beste aukerarik igual ez duzu lortuko, baina igual ez zenuke area joan beharko. Gauza askotan, baina gatzezea ez aurrera ez atzela. Hor, ni pentsatzen den lortzen dian gauzak, heldu bartzaile, kostatzen dalako pila, baina hau ni todo, ez esango izut. Oso zaila irutzen momentu ondan, Laida, kantu bat eskatuko dizugu. Zein izango da lehen kantua? Abestuko deuna? Bai. Zure hitzak. Zure hitzak, zoazte gure set akustikora, eta entzungo dugu entzuleok zure hitzak kantua eta jarraituko dugu segituan entrevistarekin. Bigarren kafearen elkarrizketa akustikoetan, zure hitzak amatarraren eskutik nahi duzuenen. Inoiz ez nuen pentsatu, bidea etengo zenik, elkarregongo ez ginanik, gaur atzota errepide luzetan, odeiak deskribatuz, bizitako guzti horrek bihotzean lekua du. Zure hitzek
zuteta hauek betiko eskertuz. Eta erortzen bazara nik jasoko zaitut. Edo non zaudela eta hor izango nauzu. Eta erortzen bazara beti jasoko zaitut. Zauden lekuan zaudela, beti zure bihotzean hor topatuko nauzu. Denbora mugatua dela, ez hortaz arduratu, bai eta denbora horretan egiten duzuna zuk, bidearen amaieran zerbait utzi baduzu, hobe duzu gauzatzea eta ez amu sentitu. Eta erortzen bazara nik jasoko zaitut. Edo non zaudela eta hor izango nauzu. Eta erortzen bazara beti jasoko zaitut. Zauden lekuan zaudela, beti zure bihotzean hor topatuko nauzu. Zauden lekuan zaudela, beti zure bihotzean hor topatuko nauzu. Lerro hauetan doaz, hainbat sentimentu. Edo non zaudela ere, gustatzea espero dut. Bidea etenda dela, ez baitek sumatu. Zure hitzekin jantzita nigan izango zaitut. Eta erortzen bazara nik jasoko zaitut. Edo non zaudela eta hor izango nauzu. Eta erortzen bazara beti jasoko zaitut. Zauden lekuan zaudela, beti zure bihotzean hor topatuko nauzu. Zauden lekuan zaudela, beti zure bihotzean hor topatuko nauzu. Zauden lekuan zaudela, beti zure bihotzean hor topatuko zaitut. Ba, entzuliok badatoz gure entrevista set honetara bueltan Xabi eta Laida, gero oraindik bigarren kantu bat entzungo dugu, baina disko hau aletzen eta amaterraren bigarren lan hau ulertzen jarraituko dugu. Sorkuntza prozesuaren inguran ere galdetu nahi nizuen, aipatu dugu lehen Miren Balberdek poesia jarri diola, hitzak ez dakit nork osatzen dituen, musika ideiak nola iristen diren, eta gero nolakoa den prozesua, eta uste dute interesgarria dela ere, hainbeste musikari proiektu batean daudenean, prozesu hori nolakoa den, Xabi Laida, nolakoa da zuen sorkuntza prozesua? Sorkuntza prozesua, honek bazke historia asko, azken finean hitz guztiak nik idazten ditut, ideia nagusia musikalki, baina gero partekatzen ditut taldeketekin, batez ere Laidakin, Laida hauxe struktura nagusia hau da, nondik entzien diozun, eta bera ahotsean ematen dio melodiak, eta gero joten kendu jarri, estrofa nuenez, estribillo doble, eta horreko goztekin.
gehien bat azten galaren pixkatola, Bai, eta gero, perkusioa zingo da, Iñakiri harrapatzen digu, Leputikan, etorri lokalea, eta pixka, kasu honetan ikustezu, erritmo erraxagoak, edo, osea. Behutzekin ditun gauza asko estudian osatzeko, baina, gehien bat prozesua hortikan dijoa. Marraztolero zuzen bat zentzuak ere. Eta letrak ere zuk osatzen dituzu, Xabi? Bai. Eta Laida nola enkajatzen dira letra horiek gero zure ahotsean, melodian, egoten dira negoziazioak, egoten dira tirabirak? Bai, tirabirak ez da ere, baina, iristen naiz, eta hau kendu, hau jarri, hau... Eta, Xabi hortan, guzteit, eta... Tirabilak inoiz, azken finean zuk zehuzei dezen dezu, baina mezu bada. Eta gero, melodia baten barruan, beti daude, nik ez den lizentzia txikiak. Hitza hau ze gustatzen, zemuz hemen beste silaba bateko zehose, azken kontzeptua mantendu ezkeo, eta hor laidan eskuan, eta kapazitatea hortxe daude. Zan egiteke Laida errex abesten duzun abeslarioa zarela. Ala bizi duzuzuk? Errex ez dakit. Azkenen, melodianik osatzet, orduan nire instrumentua zautzet, eta dakitenea joten naiz. Eta komodo nagon tonalitate eta doinuta, orduan, errex ez dakidan itza. Ez zautzen naizela esango dugu. Nik enbidia pixka sentitzen dut, erlajatuta ikusten zaitut kantuan oso errex behi. Eguzkiaren azpian danok itzala. Entzuleok, oraindik beste kantu bat entzungo dugula esan dizuegu, baina sarraskiare egin beharko dugu, eta oso sarraskiaren ardura nagusia Xabiren eroriko dela, baina Laidak lagundu nahi badio ere, harentzate izango da. Sarraskia. Esan bezala, nik letren inguruko galderak egingo ditut, eta, diskoa entzuten, topatu ditut kontzeptu batzuk niri behintzat egin zaizkidanak, ez dakit, konektatuta daudela bata bestearekin, ez? Adibidez, entzun ezazu argi, zuk aldezu iriki, zure barnean hasia erein ezazu, zuk topatuko baituzu, benetako bidea, antzaudenean pentsatu, beti egon zarela, zu baitzara leku hori, daramazu barnean, oso iruditu zait alduntzearekin lotutako mezuak direla, ez? Zuk alduzu, zu gaizara, horrelako kontzeptuak abesti bat baino gehiagotan topatu ditut, eta horren inguruan galdetu nahi nuen, konstiente egindako zerbait den, edo ados zaudeten, behintzat, alduntze mezu hori badagoela diskoan. Bai, hori da Polarizen kontzeptua. Zehatu nez, hitz hauekin barneratu eta jendeari zabaldu, berak daukela aukera, gauza asko iteko, Polariz kontzeptu osoa da, eta gero kantak dira pixkat bestetik eskutik helduta dijoazte, eta hori da pixkat idea. Hori zen lehenengo galdera, goaz bigarrenarekin, udazkena, zure hitzak, non eta noiz, abesti askotan baita denboraren kontzeptua agertzen da, ez? Abesti batzuetan agian denboraren galerarekin lotuago, besteetan ez hainbeste, baina, nola, momentu batzuetan ez dakit nostalgia puntu bat edo sentitu dudan nik denbora kontzeptua entzuten nuen bakoitzan, jakin nahi nuke, ea nolako harremana duzun iraganarekin. Beida, pixkat kuriosoa da, denbora opari bat da. Nik alex ikusten dut, filosofia eta metafizika gehiagir irakurtzen dut agian. Denbora gu eran lineal baten ikusten dugu hemen dimentsionetan, baina berez ez da. Hor denbora opari bat da, ni beti esaten dut, eskartzen dut nirekin denbora pasatzen duten pertsona zatikan denbora hori ez duzu inoiz berreskuratuko. Beraz, nostalgia puntutik izan daiteke, ez, baina batez ere esker puntu batetik. Ze interesgarria. Haian gonbidatu beharko dugu
musikaz hitz egiteaz gain, hitz egiteko Bai, ezta? Metafizikaz eta Ojo, denboraz, ojo. Zure hitzak abestian, bueno, entzuleak pentsalezake abesti hori entzutean pertsona konkretu bati eskainita dagoela eta pixkat hortik tiraka, ea norbait erreala dagoen atzean galdetu nahi nu, baina horrez gain, abesti horretan, bueno, transmisioaren kontu ere agertzen da, ezagian balioena, hitzena, eta galdetu nahi nuen, horrekin lotuta ea zekit nola esan, baino zer utzi nahi duzuen, ze balio transmititu nahi diozuen diskoa entzuten duenari. Zure hitzak berezekin nire aitari idatzi nizkion. Berezekin nik, baino aldi berean dago idatzita denu dugulako beti irudi hori bai familian, izan diteke gurasoak, aitona amonak, edo norbait oso garrantzitsua izan dena zuretzat. Eta beti dukutizula hitz horiek zure gain eta beti eramango dituzun hitz horiek, ez? Hori da zure hitzak kantuan ikustet. Daukela karga netzako, diskoko karga emozional handiena daukena. Eguerdiko 12ak hurbiltzen ari zaizkigu, baina oraindik galdera pare bat eta azken kantu bat eskatuko dizuegu. Lehenengoa kolaborazioak hemen ari gara Pablo Zurutuza, etxe hontako lankide, eta izan duguna, eta oraindik ere lehen aldiz berriro podcasta osatzen duena, baina badira beste kolaborazio batzuk ere, aipatu dugu lehenago ere, hor agertzen direla Jone Portela bera, hor agertzen dela Oneka Lopetegi, nondik izan dira bakoitzerako aukerak, zergatik hiru ahotsa hauetarako joera? Bueno, Oneka kontatuko izut, Oneka nire betiko lagunen alaba. Ez hautzen du jaiozanetik eta 16 urtetxo dauzke, 16 urtin zituen eta etortzetan gure lokalea, pianoak, gitarra eta txikitatik emozionatu ditezan. Entzun nionen kantatzen, esan no, Oneka, gurekin abestu horrezuta. Eta hoxe izan zen, Oneka aukeratzeko motiboa. Eta beste kolaborazioak, Jone Portelan kasu adibidez, amaterran hasieratan bi izan gurekin kantatzu probatzen eta demo batzukin zituen. Eta beragratu duen kanta da, garai hortako kanta. Sortatu zen den diska grabatzea esan nion, Jone, gogatzezean montatu genuen kantu gora, grabatu behar dugu. Hori izan zen Jonen historia. Eta Pablona, kasualitate gutxa, bere mugantalde zoragarria entzunun zuzenean, kasualidade bajista, baixu joldean ere lankidea da, eta esan zoragarri gatuko litzake Pablona hotxa, Laidarekin batera. Eta alaxi gatu zen, bueno, Laida, baietz? Bai. Entzungo dugu pixka bat? Azken galdera, noiz ikusuko zaituztegu eta non zuzenean berriro? Tolosan, Topiken, maiatzak 30, ordua? Txaldeko 7, dena konbidatuta zaudete. Entzuleo gogoraraziko dizuegu kontzerta hurbiltzen denean ere, baina maiatzaren 30, gogorarazi. Nahi duzuenerako urteterdiko margenarekin erosen dituzue sarrerak entzuleok. Beraz, 2 hilabetetxo geratzen diren honetan, sarrerak erosen has zaitezkete, Tolosako Topik areto zoragarri horretan joko duten kontzertu hortarako. Laida Xabi eta Maitane hor zaidaukagula, bigarren kantu bat eskatuko dizugu gaurko agurtu horretik, zein kantu izango da, eta kantuaren inguruan zerbait kontatu nahi baduzu ere, libre. Horrengo kantua non eta noiz izango da, eta gustatzen zuen gero kontatuko duzuz. Entzuleok badoaz gure elkarrezketa setetik gure set akustikora, Xabi eta Laida, eta honekin segituan agurtu ere egingo ditu.
bigarren kafearen elkarrizketa akustikoetan, amaterra eta euren non eta noiz, nahi duzunean Hirukote. Joan dira ba urte honena, bide ertzean nekatu ziren, elugaren lekua lasai dago bare, joan dira bai. Ez ditzak gogoan ditut, igaro da denbora usart, oroimena da orain, sentitzen dudana ez ditzez. Gogoan ditut, norainoiz denbora, non galdu ote da gure iria lotan da. Ikasi dut ziurratzoaz, bihar hementxe dugula, ate berriak parez pare irekiko zaizkidala. Lasainago bihotza bero, eskerritzez malko bi, izotz hortu baino lehen zorretan betiko lasainago. Bihotza bero, norainoiz denbora, non galdu ote da. Norainoiz denbora, non galdu ote da. Norainoiz denbora, non galdu ote da. Norainoiz denbora, non galdu ote da gure iria lotan da. Kid Calm and bigarren kafea.